Bueno, yo te estoy de acuerdo. Bata barrixera, ondala, bitxigitxin jaku. Horrek hasi edo, no? Eta beste bi, beran eragin ezin jakuk. Gero esplikakotzuet, ondala, urte batzuk idatzitxeko testu. Bueno. Haude, San Francisco neuan, bueno, ondala gitxi, eta eskatu zen ia presun alde zeo zidatzeko neban, da, hause eusaldu neban eskaitetik. Politxe zen zan. Zubia igaro. Ratisbonako irian, Danubioaren gaineko zubi zaharrari buruz, bada ele zahar bat. Bertan kontatzen da nola ardinak, zubiko lanak amaitzeko denbora faltan, laguntza eskatu zion deabroari. Deabroak esan zion, onki da. Baina ordainean, zubia igarotzen duten lehen hirurak niretzat hartuko ditut. Bukatu zen zubia. Deabroak uste zuen arginak berak eta bi agintarik igaroko zutela zubia lehendabizi, baina ez. Arginak, oilar bat eta bi ahate jarri zituen bere aurretik. Euskal Herrian azken boladan, batzuk dira soilik zubia zeharkatzen lehenak. Alde batek pausuak eman arren, gobernua geldirik dago, presoen eskubidei dagokionez. Bada sasoia, bi aldeak zubia zeharkatzeko. Horrela, behingoz, konponduko da gatazka, eta deabruak egin modu lo, lasai, ibaiko ur sakonetan.